Batu indarrak urrutiragoaz, gure gorputzen eta lurraldeen burujabetzara. Hori da emakumeon mundu martxaren 11. nazioarteko topaketei harrera egiteko hautatu dugun lema. Udazkenean, urriaren 22-tik 28 bitartean, Bilbon izango da nazioarteko topaketa. Aste osoan zehar, 40 herrialdetako 150 emakumeek baino gehiago hartuko dute parte. Herrialdetako ordezkariak batzuk eta antolakunde aliatuak besteak. Kriston herria alternatiba eta erresistentzia feministak erakusteko lekua izango da. Euskal Herriko eragile eta talde feministak euren herri eta hirietan etengabe ari dira alternatibak eraikitzen. Herri eredu berri baten alde, herri feminista baten alde sortuko dugu feministon herria urriaren 27an. Emakumeo mundu martxaren plataforma osatzen dugun sentsibilitate eta gorputza anitzak ikustarazteko espazioa izango da feministon herria. Lesbianak, migranteak, aniztasun funtzionala duten emakumeak, emakumeen bazterritarrak, neska gazteak eta ertzetan gaudenak, beste askoren artean. Aldi berean, topaketan parte hartzera etorri diren herrialdetako ordezkariak eta Euskal Herriko mugimendu feminista elkartuko dituen leku bat sortu nahi dugu. Asko baitugu elkarturketzeko. Herri feminista bat sortzeko prozesua kolektiboa da, ez dugu zalantzarik. Gutako bakoitzarena, Euskal Herriko mugimendu feministarena eta sistema kapitalista heteropatriarkal, arrazista eta kolonian honek zapaltzen dituen lurralde eta mugimenduena, denona. Elkarrekin goaz, emakume borrokalari askok ireki zuten bidea eta esan dugu moduan urrutira heltzeko asmoa dugu, gure lurraldeen eta gorputzen burujabetzara. Askotan errepikatu dugun bezala, martxan jarraituko dugu, denok aske izan arte. Batu indarrak, urrutiragoaz. Borroka feminista! Gora borroka feminista! Gora borroka feminista! Gora